Tarte hau, Tolosa Motorrek Kia Niro 7 urteko bermea duen kotxe hibridoarekin babesten du. Tolosaldeko Peugeot eta Kia Motors etxea. Aldezarretik antzar kalejira moduko bat, instrumentuk, dantzarik eta bandareatakoa, eta gu jotzen ibiliko gara mendikan, pixkat alaitzen eguna. Aurten nire bigarren urtea da eta ja super gustoa. Nirea lehenengo urtea. Eta gustokoa dezu gaurko eguna? Bai, kristona, zekainez da inauterin abixu bat dutela eta kriston ilusioakin. Eta beste inauteritako ze gogoz, dena prest? Hombre, motorro, karroza, hombre, eski inauterik dira. Bueno, a ber, zuek kaldereraz jantzita zaudete. Kontatu nola jantzizate, nolako arropa da makizuen? Bakona bat, eta gero zapi bat, no se soñu mateatzen da, blusa bat, eta gero tartapik kanburuko hau. Eta nondik eta dezu arropa? Nik etxen naukan, nire baita. Nire amonan ekitekan. Urtero eta atzegea, karrozan atzegizute gea. Hau bakarrik, ez dezu zartaria jotzen? Bai, jotzen jute. Eta abestu? Bueno, batzutan. Bueno, zuek ze Hungariatik etorri zate? Tolosatik baino, bueno. Nik uste nun kaldererok Hungariatik etortze ziela. Bueno, bai, baino gu Tolosara gea. Zartagia jo, kantatu ez asko, baino mozorratuta atera, kantak entzun. Egun politxa eta lagunekin otezata. Eta inauteritako dena prest daukezue? Bai. Gogok prest? Bai. Bueno, zuek gaurko dantza nahi omentzate? Bai, hori da, ondo pasatzeko eta inauteri hasiera polit bat emateko. Ni adibidez txiki-txikitatik ateatzen naiz, eta ia urtek pasatzen dazen egin ez dakit ohitura bihurtua. Pixkat parejatan jarrita, bolta batzuk eman, eta azkenen dantza poli bat gatzea, eta... Bai, bueno, azken finean urtero iguala, eta ja bastante barneratuta daukagu, baina, bai, 3 baten saio egin ditu. Bueno, erreginan ingurun hemen bida matxo. Hungariakoak. Hungariatik Tolosara etorritakoak egun hau ospatzea. Gaurkoan zuek hemen erreginan ingurun, erreginai laguntzen, zein da zuen eginkizuna? Bueno, pixkat berari lagundu eta jendea agurtu, ongietorri egin eta egunaz gozatu. Hemendikan afaldu eta gero-gerokoak. Jende guztiak eskatzen dizkiten gauzak eta kontutan hartze ditut. Azken aldi honetan entzuten nahi izena da inauterietako eguraldi ona, eta esan orain konjuro batzuk eta prestatu ditutela, eta ziurtatuta dagoela inauterietako eguraldi ona egongo dela, kalderoen esku hau. Ez dakit hobeto, umek edo helduk pasatzeuen? Ni uste biok. Helduk, kontutan izan da, guk soziedako izan da, afaria bazker izaten dugula, hortan primera pasatzen dugula. Eta umek, hemengo da bidila horrekin pistona pasatzen dutela. Gu, 12 hasiera herriko pozioa eta bakizu Tolosan kristoko jana handia dukala. Eta gero bazkeriak aiolan, eta gero afaria nun. Afaria, jara. Zartari eskutan, kalderera arropa jantzita. Ateatzega lagun batzu gutxi, baina, bueno, eta ondo pasatzea albarenik. Eta go, ondo pasa, kalen de bai boltaka, eta ja. Uste dut gurasok asko zobe pasatzen dugula, bai. Nik uste dut bai, ez? Beraien eskusakin gu ateatzea geha leku guztita. Kale jira ingo dugu, konpartsa eta gero afaldu eta etxera. Parranda gutxi gauen? Bai, gutxi pentsatzen dut. Sobre la marcha ikusiko dugu.
Zer da zuek egiten dezuena gaurko? Segi txarangakin eta jazta. Kirikinotik etorri geha, eta gero jungea jaztea eta baino honea etorri geha. Zer da, lehenengo aldia hola jazte izatena? Ez. Zen bagarrena? Ja behin baino gehiotan? Eta gustatzen zaizu kaldereroz jaztea? Bai. Bai, zatik? Zera bai. 25 urte baino gehiago Tolosan barrena korrika eta unekin jolasean ibili gara. Luza izan da benetan, baina gogotsu gatoz, inauteriak datozkela eta Tolosarrei berri honau argi eta garbi erakustea. Tarte hau, Tolosa Motorrek Kia Niro 7 urteko bermea duen kotxe hibridoarekin babesten du. Tolosaldeko Peugeot eta Kia Motors etxea.